1950. Urtean, ama Virginia Doatxoaren zeruratzearen dogma aldarrikatu zuen Elizak. Gure fedeak, beraz, jangoikoak Maria Virginia gorputz eta arima zeruko ospera eraman duela aitortzen du. Dogma honen aldarrikapen berantiarrak ez du esan nahi dogma aldarrikatu aurretik kristau herriak Mariaren zeruratzea sinisten ez zuenik. Izan ere, ospatzen ari garen gaurko festa, laugarren mendean ere ospatzen zen ekialdeko elizetan. 1950. Urtean, Pio amabigarrena eta santuak, etzion kristau fedeari ezer erantzi. Fede artikulu berri bat erantzi ez, baina denek sinisten zutena berretsi egin zuen dogma berriaren aldarrikapenarekin. Eta festa eder hau ospatzen dugula eta, saiatuko gara Mariaren zeruratzearen misterio hau sakontzen. Zer esan nahi du? Gure fedeak, ama Virginia sortzez garbia dela aitortzen du. Hau da, bekaturik gabe sortua. Zeruratzearen dogma, sortzez garbiaren dogmari estuki lotua dago. Bekaturik ezagutu ez zuena, hau da, sortzez garbia den ama Virginiak, bekaturik ezagutu ez zuen bere semeak bezala zeruko bizitzan parte hartzen du. Maria, bekaturik ezagutu ez zuenez gero, bere seme Jesukristo bezala zeruan dago. Bigarren irakurgaian entzun dugu, piztu da Kristo hilin artetik. Eriotzatik piztu direnetan, lehen fruitu. Eta Jesusen piztuera, gorputz eta arimaz izan zen. Haren piztuera etzen izpirituzko berpiste utxe izan. Bere pertsona osoaren piztuera baizik. Horregatik, Ilobira gerturatu zirenean, ez zuten gorputza aurkitu. Horregatik, Tomas sinesgabeari aurkeztu zitzaionean, bere zauriak ukitzera gonbidatu zuen. Maria eta Jesusen gan, ikusten dugu kristauok zein izango den gure helmuga. Maria gan, ikusten dugu Eva berriaren garaipena. Eva berria, Adan berriarekin bat egina dago, eta berarekin eta bera bezala, aintzaz betea zeruan dago. Kristorena garenez, geure piztuera, Kristorena eta ari lotua dagoen Mariarena bezalakoa izango dela sinisten dugu kristauok. Ura izan da lehena, lehen bizi fruitua, eta gu, haien atzetik, helmuga berera iritsiko garelakoan sendo gaude. Kredoan, haragiaren piztutzea abestuko dugu. Gorputz arimaren, pertsona osoaren, piztueraren zain gaudelako. Uste dut misterio handi honetatik irakaspen asko atera ditzazkegula, eta bi irakaspenak partekatu nahi nituzke zuekin. Lehenik eta behin, mundua, jainkoak sortutako kreazioa denez, ona da. Hala entzun dugu askotan hasiera liburuaren kontakizunean. Eta ona zela ikusi zuen jainkoak. Materia eta gorpuztasuna, onak dira. Historian zehar gutxiesteko tentazioa etengabea izan da. Ez gaitezen tentazio horretan erori. Mundua ona da. Jatorrizko bekatuagatik usteldua izan den arre, ona da, kreazioa ona da. Baina, usteldu denez, mundua salbamenaren beharrean dago. Jainkoaren gandik datorren salbamena da, ez gizakiaren gandik datorrena. Batzuetan, honelako esaldiak entzuten ditugu. Salba dezagun planeta, askotan entzuten dugun zeo zer da. Barkatu, baina
ezinezkoa da. Planetak salvazioa behar duela, egia da. Baina ez gara gu, ez zu, ez ni, mundua salba dezakegunak. Jainkoak baizik. Jainkoak soilik salba dezake mundua. Eta horrela gertatzen da ere gure gorputzarekin. Zaindu arren, lehenago edo beranduago, usteldu, igatu eta hil egiten da. Sentitzen dut, ezin duzu zure gorputza salbatu jasaten ari zaren ustelkeriatik. Zaindu eta mimatu arren, ezin duzu zure gorputza heriotzatik libratu. Jainkoak bakarrik salba zaitzake. Gure gorputz piztua gaur egungo gorputzaren antzekoa izango da eta aldi berean ezberdina. Gorputz aintzatsua izango da. Jesusek bere ikaslei erakutsetako gorputza bezalakoa. Jesusen eta Mariaren antzekoa izango den gure gorputz aintzatsuak ez ditu mina, ez gaixotasuna, ez nekea ezagutuko. Denborarekin berriro ustelduko ez den gorputza izango da. Betierekoa izango baita. Hauzela zuekin partekatu nahi nuen lehen irakaspena. Materia eta gorpuztasuna onak dira. Jainkoak sortuak dira eta jatorrizko bekatuaren ondorioz, jasanduten ustelkeriatik askatuak izateko beharra daukate. Bigarren irakaspena hurrengoa da. Ama Birjina bitartikari daukagu. Maria jaunaren ondoan dago gutako bakoitzaren alde eskatzeko. Apokalipsia liburuan emakumearen eta sugearen arteko borrokaren amaiera entzun dugu. Suge hori hazi eginda. Historia osoko bekatuek elikatua. Ez da hasierako suge txikia. Handitu eginda eta eren suge beldurgarria bilakatu da. Erditzear dagoen emakumeak erabat babesgabe dirudi eren suge horren aurrean. Bere garaian, suge txiki baten kontra borrokatzean galdu egin zuen. Beraz, pentsaezina dirudi, eren suge handiaren kontra garaile atera ahalko denik. Baina jainkoaren indarraz jantzia, sortzez garbia, Eba berria garaile ateratzen da borroka horretatik. Eta haren bidez, iritsi zaigu Jesus, bere semea, eta gu guztion salbatzailea. Hau da, Mariaren bidez, iritsi zaigu grazia ororen iturria. Horrelakoa da Maria, bera da Jesusen gana gerturatzen gaituena. Ari esker, jainkoaren grazia uki dezakegu. Gure bitartekari handiena da. Ama Birjinaren bitartekaritza ez da gauza berria, betidanik sinestutako gauza baizik. Horregatik, behin eta berriz egiten dugu otoitz errosarioan. Erregutu zazu, gu bekatarion alde. Errosarioa otoitz egiten dugu Mariaren bitartekotza ahalmenean, konfiantza dugulako. Evangelioan, Ama Birjinak aldarrikatu egin du. Handiak egin dizkit alguztidunak. Eta egia da, eta haren bidez, handiak egiten dizkigu guri ere. Hori jakinik, une honetan, Maria Birjina doatxoaren bitartekaritza indartsuari dei egiten diogu. Jakinik, egunen batean gu ere, haren eskutik, bedeinkatuak izatera iritsiko garela, betiko bedeinkatuak. Hala izan bedi.